Gure ikastaroen ezaugarrien artean, haiek eman ahal izateko finantziazioarena dugu. Hau bi motatakoa izan daiteke. Erakunde publikoek egindakoa edo bezeroek beraiek egindakoa. Erakunde publikoek egindakoen artean bi iturri ditugu. Euskadi mailan lanbidekin jarduten gara, bai lanean ari direnei, bai langabetuei ere zuntzako ikastaroak eskaintzeko. Azkeneko urtean, estatu mailan diharduen seperekin ere aritu gara. Bezeroek beraiek finantzatutako ikastaroen artean berriro ere bi kasu. Batetik bezeroek diseinatutako formazioa, eta bestetik gure eskaintzan txertatuta dagoena finantzazio publikorik gabe, hau da matrikula bitartez ordaindutakoa. Edozein kasutan gure ikastaroen eskaintza esparru anitzetara zabaldu da. Haietako familia batzuk oso errotutak ditugu, bestetan hasi berriak gara, esate bateako Big Data edo 4.0 fabrikazioan. Entsegu ez suntsikorretan aktibitate itzela dugu. Gure ikastaro ia denak presentzialak dira. Hau da, bat egin behar dute bai eskolan bai lantokietan irakasleek eta ikasleek. Horrek mugak ezartzen dizkigu eta hezkuntza arautuarekin bateratu beharra. Ikastaro luzeak direnean, ikastaroek goizetik edo arratsaldetik ematen ditugu. Ikastaroak motzak direnean, ordun behin hezkuntza arautuko aktibitatea bukatu ondoren hasten dira batik bat. Gure onlineko formazioa oso anekdotikotzat jo dezakegu gaur egun eskolan. Guzti hauek kontuan harturik, zure laguntza behar dugu aurrera egiteko. Zure ustez lanerako eta etengabeko hezkuntzan, zer mantendu beharko genuke? Zerbait egiteari utzi beharko genioke? Zer berri egin genezake?